Ba, etortzen dian lan desberdinak elkar banatzen ditugu. Azkenen zuzendaritzako talde desberdinak arlo desberdinetan bakoitzak bere ikuspuntu emateu da ondoen dakiena egiten saiatzen da. Ta gero aparte suertiak hau kanpoko jende asko ari zaigu laguntzen, lagunak eta herriko jendia, eta bueno, danan artean alde ondoena egiten saiatuko gara. Aurtengo zuzendaritza talde berria 8 pertsona osauta dago. 6 pertsona orain berria sartu gea eta aurreko zuzendaritzatikan dauen 2 pertsona horiek gurekin laguntzeko prestutasuna azaldu ziguen eta horien esperientziarekin gu ilusioekin gaude eta zestuekin zuzendaritza berri honekin pauso bat aurrera emate dugu, futbola aurrera emateko. Zuzendaritza talde bateakan lanikan garrantzitsuena esango dugu talde desberdinan gestioa ematia dala. Ikustia, entrenatzailea badauden, zein jokalari izango jan, jokalari hauen fitxa federatiboak ikia, edozein eratako lesioak eta balin badaude, mutuakin harremanetan jarri eta ahalik eta segimento bat itia, jokalari horien osasuna nola dagon, holako lanak. Da, bueno, gero, tarteka gertatzea dauden, partidutan, epailiakin egon, pixka danetikan. Proiektua hori, 7 ekipo ongo ja, mutiletan 4, nesketan 3. Proiektua bezala hau behintzat jendia futbola gusta etortzia, albokoakin beti ere gusta egotea, elkarlan horrekin kluba bea jutia pixka goraka. Ta, proiektu handiena bezala neskan ekipo zaharra sortzea gara aurten, aspaldio partez, da horrek ilusioa egite digu. Kaetetik joaten zian, neska desente, zifra importante bat. Ta hasiera baten igual ematen zuen zaila zala atatzea, baino neska behaiek ahalegin handia egin due atatzeko, eta behaietik ane, gure ilusio handia egite digu, eta hori ateako dala, eta horrekin pixka bat ilusionatuta bagaudela. Erronka lehen esan duen bezala behintzat minimo, hona etortzean dana futbolean jokatzea hau, gustoa egotia, eta baita ere ikusi izan da, azken urtetan, igual hirietan gaudelako, jendeai, pereza moduko bat ematen lan etortzea hau, eta horrekin ikuste dut, ilusioa jaitsi dala, eta berriro, lehen behintzat kluba behar zakan indar hori behintzat berreskuratzen saiatzea, eta nik uste erronka handiena hori izango dala, jende gehiago erakartzea honea. Eta gero ja aurrera begira, ilusioak goraka baldin baikoa, zergatik ez, futbol zelaia berriro zubi aurrera ematea.